Ikergazte da kongresu bat maiatzaren 13an hasiko dana, eta ni personalki oso pozik nago kongresu hau egingo dalako, baduelako sensazioa, badagoela premia bizia, euskaraz ikertzen gabiltzanon gazteon artean, gure artean ezagutzeko. Adibidez, kontatuko dut niri tesian gertatutako gauza bat, eta nik uste dut oso adierazgarria dela euskal komunitatea saretzearen premia horretaz jabetzeko. Adibidez, nik tesian estatistika behar nuen, eta egia esan ez dut nik ez karreran, ez doroko masterrean estatistikari buruzko jakintza askori jaso, eta ezinbestekoa zen aurrera egiteko. Eta iritsi nintzen blokeo momentu batetara. Uste dute ikerketan dabiltzan guztiok ulertuko dutela zertaz ari naizen. Orduan, blokeo momentu horretan, nik bakarrik nire kabuz ez nuke aukerarik edukiko aurrera egiteko, eta seguru asko bertan bera utziko nuke. Euskaraz ikertzea askotan ez da erreza, baditu trabak, euskaraz soilik ezin dugu ikertu, ze euskarazko argitalpenek eta gero kurrikulum akademikorako ez dute hainbesteko baliorik edo, eta hori ere bada landu beharreko gauza bat, zen ikuste euskarazko ikerketak baduela balio kualitatibo handia, baina hala ere uste dut egiten dugun ekarpena kontutan hartu behar dugula eta horretan egor saiatu behar dugula gure ikerketa euskaraz ere egon dadin. Gero nazioartean ingelesez, baina hemen Euskal Herrian euskaraz. Jakitea, persona bakoitza, zertan ari den, zertan den aditua ezinbestekoa da. Eta Ikergazte Kongresuak honetarako aukera emango digu, batetik gure lana kontatu ahal izango digulako jendeari, jakitea zertan ari garen, eta bestetik, euren lana ere ezagutuko dugulako eta osatuko dugulako euskal ikerlari gazteen mapa. Gainera, kontutan hartu behar dugu ikerketa guztien xedea ere badela jendartea, eta jakin behar dugula nola kontatu gure ikerketa modu divulgatibo batetan. Orduan, ikerketaren helburua hori dela kontutan hartuta eta kongresua ere horrela enfokatuta dagoela entzat hartuta, uste dut oso baliagarria izango zaigula ere beste buelta hori emateko, hau da nola kontatuko dut egiten ari naizen hau, modu ulergarri baten, divulgatibo baten, eta bar. Beraz, hori esan da uste dute aukera aparta dela Ikergazte Kongresua, izan litekela ere etorkizuneko proiektu berrien abia puntua, eta horregatik, hemendik gazte guztiak animatu nahi ditut, ikerketan dabiltzan gazte guztiak euren ekarpena bidaltzera, eta aukera aparta hau ez dezatela galdu.